Kaixo, estrategia berri bat aztertzen ikasiko dugu gaur. Estrategia hau askotan enuntzioetan bertan eskatuko zaizu. Gelditu apur batean bideoa eta irakurri ondo enuntziatua. Badakizu ikur hauek berreketarako erabiltzen direla adierazpen bat lerro batean idatzi behar dugunean. Agian horrela idatzita errezago ulertuko duzu. Noiz erabiliko dugu induzio metodoa? Hau bezalako formula bat n guztietarako betetzen dela egiaztatu nahi dugunean. N horiek zenbaki arrunta direla suposatuko dugu beti. Ze prozedura jarraitu behar dugu induzio metodoa erabiltzeko? Lehenengo kasu errez baterako betetzen dela egiaztatuko dugu hasieran. Gero, suposatuta n-erako betetzen dela egiaztatuko dugu n gehi bat kasurako ere beteko dela. Problema honetan kasurik errezena da n berdin bi denean bat gehi bi karratu arte izango genuke. Emaitza bat gehi lau berdin bost. Eta formularen bigarren atalak zenbat balio du? N esan dugu bi dela, bi bider bi bider gehi bat hiru, bider bi bider bi gehi bat, bost. Eta hori dena zati sei. Emaitza, simplifikatzen dugu, bost da. Beraz, betetzen da. Hurrengo urratsa, demagun n-erako betetzen dela. Beteko al da n gehi baterako? Bete behar bada, horrek esan nahi du bat gehi bi karratu gehi hiru karratu gehi lau karratu gehi n karratu eta gehi n gehi bat karratu berdin n gehi bat bider n gehi bi bider bi aldiz, parentesin artean, n gehi bat n-ren lekuan gehi bat, eta hau dana zati sei bete behar dela. Egia al da berdintza hau? Badakigu honainoko baturak n bider n gehi bat bider bi n gehi bat zati sei egitetik ematen duen emaitza berbera dela. Horri gehitzen badiogu n gehi bat ber bi, honen berdina izango da. Gara dezagun espresio hau. Batu gai honetan eta bestean faktore komun bat daukagu, n gehi bat. Faktore komuna atera dezakegu eta barruan ze geratuko litzaiguke? N bider n, bi n gehi bat zati sei alde batetik gehi n gehi bat bestetik. Beste atalean n gehi bat faktorea zer ez dago biderkatzen? Alde batetik n gehi bi faktoreaz eta beste aldetik bi n gehi hiru faktoreaz, eta hau dana zati sei. Hau eta hau gauza bera da, ezkerraldeko atalekoa garatzen badugu, izendatzaile komuna egingo genuke, eta hemen izango genuke bi n karratu gehi n, talde honetan sei n gehi sei, guztira bi n karratu gehi zazpi n. Gehi 6 zenbakitzailean zati 6. Bigarren atalean, biderkaketa eginda, bi ene karratu gehi lau ene gehi hiru ene eta gehi 6. Eta hori dena zati 6. Beraz, gauza bera daukagu. Frogatuta dago atal bat eta bestea berdinak direla. Orduan, betetzen bada n-erako, n gehi baterako beteko da. Ondorioz, n edozein zenbaki arrunt izanik, propietate hau beti beteko da. Eta zergatik hori baterako betetzen denez, birako ere beteko da. Birako betetzen denez, hirurako ere bai, hirurako betetzen denez, laurako ere bai. Eta horrela jarraian betetzen dela konprobatuta daukagu n edozein zenbaki arrunterako. Problema hau ebazteko induzio metodoa erabiliko duzu. Errez ebatziko duzulakoan nago. Aurrera!